ensaiatzen egunero. Zuek bai, bueno, Gabrielau da, ikastorak psikomotrizitate bezala erabiltzen da bera, baina hori baino bastante gehi da, zatik nik hemen urte asko da matzen, eta parte ikastorako ikaslea izan da, mentantza ematen eta hola. Guazkenen ikastoran ibilianak eta kanpoa joanak ikastea urtek pasala, oaindikan, hemen elkartzen geha, dantzataldeen, eta hemen elkartzen geha. Bai, klasikoa joteko ibilbide hortan, gehien alda uzanean, nire ustez, klasiko giro izan zen. Hasieran da igual gogorra, zesartzen eta klase batean, da behitzen duzu zure ingurua eta zezin jorra ezagutzen. Eta lehen ozan, familie neotea bezala. Netzako arraru lehen dena da, ikastola honetatik San Benito ba. Ikastola honetan jende, bueno, sei pertsona ginela, eta beste ikastolan adibidez gela batean, ba, hogeita uste dola. Hemen danak ibitako, ba, guraso gutxi gora bera danak ez dautzei, danak bat ajute poteatzea, portan ez juntatzen geha, lehen guse hau ez du, eta azkenen danak bat egitzen geha. Eta ez dakit, hori lazkan badarrako genitzeiken hasten zanen, gai horretaz, behaiek ez da itxigo ez dela, baina ez ziain beste relazionatzen behaien ondokin da hola. Nik adibidez nire barriako gurasokin relazioa hamik ez dut, baina adibidez bere gurasokin ba, ia nire bigarren gurasok ez dela edo ez dakit. Bueno, ba, lizioko publifikazioan ondoren nik hamabi urte nuzkela, ikastolan ikasi alizateko erretik kanpo atera behar izan nun. Eta gero, ba, nire ikasketak inda hori, berriro behasen ikastola itzuk nintzen praktiketa, eta gero ez ja bertan jarraitzen dut, bai irakasle bezala eta gaur egun guraso bezala baita. Esan gure helburue 0 urtetik 16 urtea bitarte hezkuntz proiektu bat garatzea dela eta gure seme-alabei hezkuntz proiektu hori eskaini eta herrian bertan eskubide hori aldarrikatzea. Uste derrigorrezkoa dela, ze ume sentitzera behartuta beste ikastola batea juten, oza. Ez da, nahi eta nahi beste batea jumarra zare eta ez daukiztu aukera nahi eta nahi ez jumarra zare, baina nik uste jarri beharko dukela. Ja, deberatxe azken finean hemen txikitan digan eta dano batea bintu goni. Zuren hemen inbalen badezu, zure segarren mailan hemen buka bali mazu ez daukezu zertan beste herri batea jun beharrik, zuna edezuna ikastea, edo aldezuna. Eta hemen jaira jasekin hartutako konfiantza nik enuke inoz batu nahi izango. Eta hemen hori beharrezko ikusten dut arazuko eta hola kontatzeko. Nik uste dut behasain bezalako herri ja bastante handi bat da eta ikastola bat da. Azkenen nik uste dut hemen gogomeke bai DBH eukitzeko aukera euki beharko lukero. Ondo hartuko zuen beste egitakun parte ez hemen dut. Ni eskeniko bat baziaten segarra maian. Eta oso, nahi daztu bine hemen DBH, dialdiz pentsago gabe hemen, ikon. Nahi du dipe. DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here. Ibilian, ibilian, iparra galtzen bada, mende bat edo ekian, besarkatuko gara. Eta Anderren mendin DBH egitea asko gustauko litzaiaken. Ni hauan ja seigarren maila bukau eta San Benitoa noa, baina nahiko nuke nire arreba eta nire launek hemen DBH aukitzeko. Ni konkretuki 2001 sartu ginen hemen, oin dela hiru urteia, gure alaba mendik alde egin behar izan zuela,
eskola, arroz ikastola, hemen debertxe ez zeholako. Orduan, hala ere, ba, beti pensatu izan dugu, etxen eta beste gurasokin batea, ba, naturala eta bidezkoa izango zela, ba, debertxe behar zainin bertan itea ez. Orduan, nahiz eta momentu batzu kritiko pasatu, momentu honetan ikusten dugu, bidezkoa, posiblea, eta beharrezkoa dela, ba, behar zainen, Andramendi ikastolan, debea txukitzea. Es el momento, la coyuntura es buena, y que lo podemos conseguir. Kaixo, ni harit naiz eta gustatuko litzaidake hemen debea txukitzea, ba, lagunek hitz egiteko eta ez banatzeko. Kaixo, ni hori naiz eta hemen debea txukitzea gustatuko litzaidake, ba, hemen dauzkeun lagunekin dauzkeun harremanaz hitz egiteko. Kaixo, ni aizea naiz eta gustatuko litzaidake hemen gelditzea ba, lagunekin eta gelditzeko eta irratsaio honetan oso ondo pasatzen dugulako lagun guztien artean. Kaixo, ni Xiker naiz da gustatuko litzaidake hemen debatxeitea nire anaietani atariko garaietan bastante elkartuta garelako eta etxetik gertu nagoetan ikastula hau da. Bueno, gure proiektue teknikoki bederagarria den proiektu bat dela, bermatu dute Beasaingo udaletxeko eta ikastolan elkarteko teknikariek eta noski gure proiektue gauzatu duen arkitektoa. Ni Beasaingo ikastolako guraso duela 6 urtetik naiz eta bueno, usten dut importantea dela 0-tik 16 urte bitarteko ikastola eukita, gainea, itzaindako guztiz gainea eukiko genduke aukera beste 6-8 bat lanpostu berri osatzeko. Eta bueno, guain krisi garaio honetan ere, iruditzen zaigu ikastola bezala gauza garrantzitsua izango litzatekeela. Beasaingo ikastola guraso kooperatiba da, herri onurakoa eta irabazpide asmorik gabekoa. 1500 metro hauekin hiru gauza lortu nahi ditugu. Alde batetik gure ikasleek dituzten eskubideak bermatzea eta Beasainen errotutako ikasleak heztea derrigorrezko hezkuntza guztian. Bigarrenik ikastolagean einean momentu honetan Espainiar estatuak hezkuntza eskumenak murrizteko daukan antziari ba, aurre egin nahi diogu. Eta hirugarrenik kooperatiba garen neurrian eta krisi egoera honetan aberastasuna sortu nahi dugu eta banatu nahi dugu lanpostuak sortuz eta azpiegiturak indartuz. Ikastolaren elkartetikan proiektu hau babesteko eta hoengo ba aixuxen ba debatzeko baimena babesteko eskubartean ibiltzen ditugun arrazoiak batetikan proiektu bezala garbi dago sinisten dugula eta babesten dugula. Teknikoki ez dago inongo arazorikan, gure tekniko barruko teknikoak landu eta aztertu duten proiektua da eta ez du gustatzen dugu legea betetzen dula goiti bera, ez dagoela inongo arazo teknikorikan hori ez baimentzeko. Are gehiago, Beasaingo dakan tamainarekin ez dago inungo arrazoikan ba, bertako ikasleak ez izatea ikastola proiektuan ba, DBH hautatzeko arrazoikan. Horrelako tamainako ikastola, edozein ikastola, bintzak Gipuzkoan DBH baimendua daka. Ez bakarri baimendua, baizik kontzertatua ere bai, eta horrekin ba, bermatzen da ba, ikasleek eta familiek duten legeak esaten duen eskubidea. Norbea bere herrian, bai, hezkuntza proiektu bat garatzeko eta aukerari egiteko.